Kaixo lagunok, ongi etorri Last of Chapteren kanalera eta eskanningo parte eskongo itxasontzia dakarkizuet berro ere partida bat jogatzeko eta ea zer moduzkoa ateratzen zaigun. Bueno, pasen asteburuan larun batean egon nintzen Burgoseko eventu batean eta bertan Madrilen gutxi gora bera ezagutu nuen neska bat joatekoa zen eta, bueno, harritu egin ninduen esan zuen cosplaya eraman ez zuelako, normala da, 36 gradu edo bero handi egiten zuenez, beste bat eramatea erabikizuen eta hor nengoela hori apur bat bilatzen eta barrea hortik zebien, ikusi nuen eska bat simakasez jantzia eta eskatu nion argazki bat ateatzeko eta esan zidan apur bat itxaroteko, bere lagun bat zegoelako hor eta hor zer sorpresa eraman nuen, beste laguna kantai kolekzion serie asmo zorrotuta zegoena edo cosplayatuta zegoena, Kongo pertsonaekin loturiko cosplay egin zuen eta orduan esan nion, esan nire waifua zara, nire serieko pertsonarik gogokoena eta izan zen kristolako puntaza, nemilen denbora nahiko eskatzen Kongoren cosplay bat ikusteko, lehen pertsona ikusteko aukera izateko eta izan zen pasadat. Baina, bueno, eventua, ondo egon zena. Igual zeo zera ipatzeko zango nuke igual cosplay eta karaoke txapelketak egun berdin igandean jartzea eta ez bi, adibidez, jartzen duzu cosplaya ostiralean, larun batean, barkatu, eta gero karaokea igandean jende apur bat gerditzeko, arratsaldean zeuden ez torneo asko eta eso denez elkarrizketarik edo galderatzen dari gonbiatuekin baizen zen apur bat joia, goizean behintzat egon zen karaoke libre eta hor, aurrera egitea eraki nuen eta, gero nia ostean agertu zen jende animatu zen hor egitea. Baina, Kongo horren izan zen pasada bat. Eta gainere genezkari egin zion kriston iluzioa esan nionean zera nire pertsonairi gustokoena eta txantxetan esan zion bere lagunari pertsona guztiak ez dutela tanga eta erakusten duen pertsonaiak bakarrik gogoko. Hor zu egingo dut. Nolako partida dituen gaurkoan. Denbora asko nabil honetara jolastu gabe, Total War Warhammer eta horrelakoa jolasteko, ikusi nuen eskongo beta esan dut eta segaitik ez. Berri merdugu tiro Cruzedo horri jarri tiro egiteko moduan ezakit emango dio nola ez nahiko urrun daude eta orduan ematea nahiko zaila da horra bidez vuelta emango dugu itxasantzea polita da
Horaren esaltzen. Emango dugu buelta eta beste zonalde batera jango gara. Zue kainoiak. Zer hori nahiko. Asko mugitzen ez bada, bagian eman dezakegu gure kainoi potentekin. Animo ba... Gero eurengo bentua izango da, bueno... Egiten cosplay bat, orain arte egin dudana izan da eskutu bat, edo espada bat, eta joango naiz azeren bertsio bat, atxeren ejerzitoko gerlari baten moduan. Oraindik ez dut jasontxe bat bere ere jo, saia hau flipantea da. Bueno. Ez gara eltzen, ara ere ez. Marko dugu tiro berriro. Anio eman buelta bizkor. Joango jartzen posizioan tiro egiteko. Eta bueno. Oraindik ez duretzen egazkinen funtzioa. Hor dago jakiteko non dagoen etxai eta bar, baina hori, bale, oso ondo. Hori asmatzea oso izango da. Nolako partida. Jarrek eniak posizioan. Zu ikuste zezuen gure zu potentzia, zuzenean. Animo. Ikusuek gainean tiro egiten. Ahora ez dugu ematen, baina bueno. Bueno, hau gerturago dago. Asko ez gertuago, baina bueno. Bataia nahiko parekatua dago, gutxigatek irazten ari dira. Baina bueno. Bere tiroak. Kilometrotara. Horra tiro egin eta listo. Ematen diogu beste tiro egiteko ere kainoiak prestatuko ditugu. Eman diogu. Bueno, suerte izan dugu mugitu ez denez. Eta gaskin bat dugu lurrera. Ez hori da, hemendik tiro egiteko nahiko zaila da asmatzea. Buelte emango dugu. A ver. Nor da biloen kainoak botatzen.
Ez dute zer ere ulertzen. Hortik zaude! Ja. Ez. Zoren gaude galtzen askongatik. Baina, bueno. Kilometro. Trotara. Gure, zagatik da hor gure hegazkin itxasontzia. Eta oso komen igarria hor egotea gure aurrean gainera. A ver. Gutxi berera hor. Emango diogun edo ez. Buelte eman du kabroia. Jode. Por non zaude, baina bueno. A ver. Azkar, kargatu. Hor. Pikainoi bote. Motekin egin dugu topo. Mira, es que ya subimos. A ver, vale. Venga, kañoiak, animo. Tiro egin behar dugula. Benetan, hainbeste. Beste ningo duzu. A ver. Vuelta, Ascar. A ver, no las hojas. No las hojas. Eso acaba de esa duda. Venga. Kañoi madarikatuak. Eskerrak alegin dutela. A ver. Si no las hojas. ¡Ánimo! Joder, segunda egiten dira oso astunak. Bueno. A ver. Ondo. Vale. Hegazkin ontzirik ez daukagu. Venga! Tira egin behar dugu hemen. Biratu baino lehen. Venga, animo.
Ui! Gutxigatik ez diogu eman, vale, a ver. A ver. Ánimo, ánimo, ánimo. Oh, perfecto. Orain. Ondo. Vale. Konpondu itxasuntxia. Aldugun moduan. Eta garrasatu hori. Ez. A ver. Un segundo. Bai, behar badea hasiko dute. Merlingo. Izan polita. Bueno, beto da karasatu hori zuntzitzea. Asko erauten dutelako. Bueno, goitza zuntza tier txikikoa duena. Kanpora. Hor joango gara nahiko triste. Mantxo joaten utziko gaitu, eta ez da ona, ez da bat ere ona. Bueno, zer gauz egin ditugu behintzat. Behintzat ez da joan partida, vuelta, hor baina segituan. Orain azten goaz. Erra. Korasatu hori. Korasate hori zuntzitu behar da. Baina, kainoiak nahiko denbora behar dute gargatzeko eta hori batzuta nahiko kantxagarria da eta, bueno, nervioak. Vale. Dago beste bat. Izango da bukakea. Osea, niri utzi bakean, Kabroia, niri utzi bakean. Horren gana joan bargara. Akorasatu hori zuntzitu beharra daukagu. Kongoren gatik dela gure almirantea, gure waifua edo berdin da, zero zer. Joder, da cruzeroa. Akorasatuak min gehiago egiten du.
Ez dugu ematen, Jama... Enesun moduan, baina esuntzitu erra dago. Bestela puntuen gatik irasiko dugu. Ai, badakit dauzela rekargatzen. Ez du kill batez egingo, la? Ui! Eso puntería escasa. Venga, ánimo. Ánimo, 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 ánimo. Igual biak. Uy. Bueno. Bye. Ya ha sido... Joder, pillad punto gainera. Bueno, lagunok, hau izan da dena, hurrengora arte, agur.